Lehintz Gatzagako gune erakargarrisenetakoa da Gatz Museua, eta Gatz egunan 10. urteurrenean are gehiago. Aitor Larrañaga Gatz Museoko arduradun, edo hemen bueltan ibiltzen zaren azalazu. 10. aldiz, ospatzen da Gatz eguna hemen, horrek badako ez, zer esana? Bai, ez dakit, hori baino importantiagoena da, pixkat parte hartze potentia daukala Gatzegunak, eta eragile pila bat gaudela horren atzian, ez? Eta hori da, polita, ez? Elkarlan baten ondorioz sortutako gauza badala, udaletxean Lehintz Gatzagako herrian, udaletxean ideia bat izan zen hasiera baten, baina mankomunitateak hasiera batetik hartutako ekintza bada, edo jardunaldi bada, eta bera da gaur egun antolatzen duna, eta gu gaude, bertan bai, antolatzen mankomunitateekin batera, baina hortaz gain daude beste eragile pila bat, ez? Landagarpen elkartea, herriko eragile guztiak, emakume taldia, guraso elkartea, azkenean eragile, eta hori da polita, ez? Azkenean herri txiki bat, baina elkarlana potentia dagoela, eta hori da interesantia. Halako, egun baten inguruko herritetik da jende asko batzen da Gatzagan, hori pentsatzen da seguendako aberazgarri izango dela, ez? Apur bat, herrixen historia kontau, Gatzak herrixen dako historia kontau. Bai, ezinbestekoa da. Azkenean guk nahi duguna da, guk hemen dakagun, gordeta daukagun gatz kultura hau pixkat zabaltzea. Gatz kultura hau, Gatzai lotutako kultura hau ez da guria bakarrik, da Gipuzkoako gune bakarra gatzaiten dena, orduan Gipuzkoak gatz kulturari baldin badauka hemen dago eskutatuta. Orduan hori Gipuzkoar guztiona da, ez? Orduan interesantia da Gipuzkoatik jendea etortzea, eta noski, Euskal Herri osotik edo nahi duen lekutik, ez? Eta hori da bilatzen den, ez? Jendea erakartzea, gure herria erakutzi, eta honek daukan Gatzai lotutako kultura guzti hori erakutzi, bai Gatz Museoa bera, Dorrotako santutegia, kasko historikoa bera, eta paisaia kultural, Gatz paisaia kultural hau erabili, egun bat elkarrekin pasatzeko, eta hori da helburua, bai. Eta jentien erantzuna urterokoa oso nahi izaten da, ezta? Bai, erantzuna azkenian ona da, jendia parte hartzen du, lehen esan duten bezala, herritarrek hartzen dute, beste eragile pila bateke bai, eta gero jendia etortzen da. Azkenian, herri txiki bak, ez gara Donosti, ez gara Bilbo, baina, jendia etortzen zaigu, eta gu gustora hori behaiken elkarrebanatzeko, eta behaiek guztua etortzen dira. Egia da, jende askok ez duela ezagutzen Lehintz Gatzaga, eta etortzen dian guztik askok esaten dute. Joder, zenbat aldiz pasatu nahi zen hor semaforotik, eta zelako politxadan herrixa, lehenau jakin izan banu, lehenau sartuko nintzen, ez. Hori, maitza polita da, hori entzutia polita da, ez horrek esan nahi du, jendia etortzen da nahi, gustatzen zaiola, ez, eta hori da, ez dakit horian helburua, baina gustatzen baldin zaio, ez da ondo gustora, bai. Zeu gaurkoan Gatz egunera etorri zai, zeu Gatzagan bizitza, baina pentsatzen dute halako egunetan, inguruko herritiago jentia zeure herri etorti eta Gatzaga zer dan ez auketia, zer esangura dagoen Gatzan bueltan dagoen danak, hori importanti izango da herrixentzat, ezta? Bai, dudaik gabe. Gainera egun politi izaten da, eta jente desente etortzen da, eta gero hemen museora, eta gero kalien asoka, eta gauza saltzen, umintzako jolasak, eta hori dana, eta bai, egun polita. Zuzeu etzara Gatzagako, ez dakit jabe aurretik hemen egondakoa zaren, ez auketan ziren dituen bazter honeik? Bai, askotan hemen, hemen. Bai, hau politia dozo. Dira, azkenian Euskal Herriko oinarri zahar badau, Gatzana, histori badauka, eta jakin behar dute ondorengoak nolakoa dan. Jakin behar dute bai. Orduan, bizkate landu behar dau, galeten da bai. Inguru herritetik esan dute, jente askotxe etorten dela, importantia delako, zuk esan duzu emura, herrixiak zer esangura dauen, herrixen historia, akaso askontzat ezaguna estan toki bat izango da, nahiz eta hemendik ingurutatik ibili, herrixen historia horrek badakolako garrantzi, ezta? Hori bai, gainera nik gomendatzen diot ona etortzen dienai, hemen museo honetan buelta bat egoten da, rekordio bat egiten, aurre zelan esplikatzen dutzu dana zelan dan, eta hori dana, eta oso interesgarri iritsi zait. Historia mailan eta gaur egunean hemen Gatza egiten da, eta dauko bere eragina, Zuek buelta bat ingo zu, hemendik museuan makina bat alditzen egondakoak izango zara, baina ez da gaurkoan zer asmo dagotzuen. Hemendik museuan ibili, gero azokara bueltatxo bat itxera fango zara, ala zer? Hori bai, hori galdu gabe, urteroko historia da bai.
Bueno, gatzegunan 10. Edizioa da aurtengua plazia beteten dabil, jendetsua etorria eta zuzeue bai. Ez dakit ze planetan, lehenengo aldixea dan gatzegunean zauzena, la aurretik be egondako zaren. Niretako berez lehenengo urtia da, hemen bez noia denbora asko hemen bizitzen, eta esan du, oin ikusitxa bezalako galdixeta itxena, bueltatxo bat itxera etorri gare, eta kriston girua dau. Ez gaben nahi beste, espero isa dorletara ineltzezik kotxiak, eta gustora. Gente asko kotxez, beste asko biziletan da oin ez datorri egualdixo be lagunketan dauelako eta galako egunetan ezinbesteko izaten da, ezta? Bai, hori da. Ikusten zienan batzu behan gatzbidetik edo mendiko arropiaz eta heltzen, eta hori bide danetatik, kotxez, oinez, dana. Zuzu ze planetan, ez dakit jagar museotik buelti egin jozun, azokan begiratu bat jo postu da nahi eta zerbait erosi, ze planekin etorri zara? Baina isa bueltan emun dugu, erosi dugu dana, ogisa, jatekua, eta gatz museora ondien ez garefa, baina seguramente bukatzen du benien bueltatxo bat emungo banti baitxa. Itxura politxago erreskusia bintzat, hor dau beti eta ez gare faten, hasi que... Bueno, eskoitzatik oinez, etorri zaizuek gatzegunea. Ez dakit lehenengo aldixoan zegoendako hemen, ala ja urteroko itzordu bilakatu den zuentzat? Kasik urterokua, berez sortura bami nintza, baina derrepente akorde jate egun ezala, laneko erropak endu eta gatzbidetik etorten gare, hemen pintxo bajan, goixa erosi, lagunak saludau eta bai, goiz pasa politxe. Igualdi honekin gaine egun paregabia, holako plan bat itxeko, ezta? Kristona, erra, bai. Lehenengo urtia zuetzat hemen gatzegunean, ala aurretik etorri ja? Aurretik etorri zen gare, bai. Kasik urtero. Eta pentsatzen dute, herrixantzat behantzat da gatzaga hola ikustia posgarri izango dala, ezta? Bai, ni pentsa bai. Bai, beti giro politxe egoten da eta bai. Bueno, Dorreta Elkoro Barrutia 10. Edizioa da, gaurkoa gatzegunana. Horrek esan gure dagoia dagoeneko errotuta dauen egun bat dala eta garrantzitsua, ez? Herrixantzat behantzat. Bai, nik uste bai ez politxo, akizu gauzak hemen denporia bide hori ez, pizka finkatzeko eta pizka forma hartzeko, baina nik uste dut bai ez, bertako ekoizlea be eskertzen dau ez, bertako debagoienekuak aldan eurrixen, eta gero bestela aldan eta gertukuenak una ekartzea, eta gatzako horrixe belako egun bat eskertzen dau. Eguraldixa lagunketan badau, uneko 90 hoxe da, baina gainera ja hartu da itxura moruen oinez etortia, jente asko oinez etortzen da gazbidetik, eta hori be politxa gazbidetik etorri, museuen geratu, gero ona etorri eta kompleto bat, osea, bai, nik uste ja formia ja hartuta duko, errotuta dau eta ja etorri da gelditzeko, bai. Gentien erantzuna ezinbestekoa, ona izatia eta aurtengua paregabia. Bai, gainera ja batzuk hartu dauki beste jaiba modu hortara joan bigare eta bertakoek erosi eta gero atzaldien saiatzen gara musika berezitxon bat ekartie eta domeki izen da askotan jentiak eukitzen du perezia eguna lusatu ezkero urrengo egun astelena eta hemen normalen azaldeko bosteterrietarako akabetan dau, musikia eta dana eta nik uste dut, bai, jentian erantzuna, azkenien jentiak eskaketan dagoena itxen mozu jentiak erantzuten dau, bai. Esan duzu herrixantzat egun berezixea dela, apurtxe bat zuendako importanti izango dalako, ez? Gatzaga ezauketan ez dauen horrendako, herrixak zer esanguru dagoen, herrixak zer dan, eta gatzak herrixen bertan dakon garrantzia beha azpimarraketako, ez da? Hori da, nik uste dut gatzan badazela, ez? Pilare konkretu batzuk eta gatzako ondaria da bat, gatzako basuak die bestia, gatz fabrikia bera eta dorleta, ez? Baina azken finean horrek danok loturia eta oinarrixea gatzan dauki, ez? Gatza espalitze egongo seguramente herria belitzak hemen egongo, dorleta belitzakean egongo eta dukuen basua bezien egongo bere horretan, ze basuetako gurra erabiltzen da urtietan horregatxi mantendu da publikoa gatzaitzeko, ez? Orduan gatza berak ja, emuten dozkun ondaria eta gero ja gatzak berak, ez? Gaur egun jarraiketan dauela hartaruan itxen modu berdinen, modu tradizionalien eitzen, eta Gipuzkoan, injan, gatza inan, leku bakarra izen da, nik uste dut horren hortasuna eutzen bihozau, mantendu bihau, eta nik uste dut herrixan dako bai, baina debagoienien bai badaukola, ez? Osea, debagoienan bertan itxia gatz bat, gatzako, Gipuzkoako barreneko herrixen, ez? Kostan hainbeste gatza egon da, nik uste dut importantia dela, eta guretako bai importantia da hori plazaratzea eta hori erakustia. 10 urte, egun hau antolaketan, 10 urte gatzan berri, lehintz gatzagan berri eta gatzan berri emuten, dorleta, baia hemendik eta urte askotara irauten dauen honeketanak. Eskerrik asko. Zeu, eskerrik asko.
Lurrazalak ditu, ureztatu, belarrak hazi. Dira bere bestarriaren kantuz, soina biluztu du.